Aurreko bideoan ikusi dugu nola txertatu YouTubeko bideo bat enbez eta URL-a erabiliz. Hau izan zen URL eta hau enbez erabiliz. Bueno, enbez erabiliz txertatu aldugu beste material mordo bat. Askotan web horriek ematen dute bere materialak txertatzeko enbez kode hori erabiliz. Gertatzen da adibidez Genialin, gertatzen da Laigositen eta, bueno, pilo batean. Nik hemen bilatu dut bat, askotan erabiltzen dena baita ere Slidesare, testu, bueno, dokumentuak, batez ere aurkezpenak edo biltzeko hor. Eta gero berak ematen du aukera partekatzeko. Beti bilatu behar duzue, horri batean, baldin baduzue, ikusten baduzue elementu bat aproposa txertatzeko, bilatu ia ikono hau edo horrelako antzeko bat agertzen den. Agertu alda enbez edo horrelakorik, partekatzeko ikonoa gehienetan. Ikusiko dugu nola txertatu Slidesare aurkezpen hau. Aurkezpen bat da, ornodunei buruz, eta nik txertatu nahi dut, hor bertan, Moodleen. Eman aldiet, esteka hau eta jarri esteka moduan, baina hobe behar bada jartzen badugu hori txertatuta. Ikusiko dugu, sakatuko dugu ikonoan, eta hemen agertzen da enbez, normalean beti agertzen dira horrela, iframes, RC eta bar, eta linka, eta gero WordPress edo. Sakatuko dugu enbez, jarri da urdinez, horrek esan nahi du kopiaturik dagoela, gogoratu berriro hemengo zenbakiak, gero bera bada erabiltzeko, kopiaturik dago, suposatzen da, eta orduan joango naiz, nire Moodlera. Aktibatuko dut edizioa, aktibaturik dago, kenduko dut albokoa, eta esango diot, gehitzeko jarduera edo baliabidea. Berriro izango da etiketa noski. Eta kasu honetan, idatziko dut, ikusi aurkezpena. Gogoratu hemen jolastu aldugula tamainarekin, kolorearekin, eta bar. Jaitziko naiz espazio bat bera, eta txertatzen ari naizenez, enbez denez, joan behar naiz HTML-era. Jarriko naiz azpian, eta hor itxatziko dut kodea. Mantenduko dut tamaina hori, aber nola ikusten den, eta orduan, jazta, kenduko dut HTML, hor dago ja, ematen du ez dela kopiatu ondo, egingo dugu orduan ez eta urdinez jarri ez da ondo kopiatu, egingo dugu kopiar gainean jarrita, eta bueltatuko gara. Beitu batzuetan esaten dizuedana, niri ere akatsak askotan gertatzen zaizkit, eta konpontzen dugu. Kendu behar dut bideoa, sakatuko dugu berriro HTML, ezabatuko dut bideoarena, eta orain bai, itxatziko dut. Normalean, urdinez jartzen denean, klik egiten, suposatzen da kopiaturik dagoela. Baina ematen du kasu honetan ez etx. Orduan, urdinez, eskuineko botoia, kopiar. Eta itxatziko dugu. Orain, luzeagoa da, kodea, orduan, suposatzen da, ondo hartu duela. Gorde, eta itzuli. Eta izango dugu aurkezpena hemen berriro. Berriro, mugitu nahi badugu, eramango dugu pizka bat gorantza, bere lekura edo, hor gutxi gora bera, eta berriro esan aldugu, handia ikusten da, txikia ikusten da, lehenengoz, desaktibatuko dugu edizioa eta ikusiko dugu, nola geratu den, jaitziko gara, hor daukagu aurkezpena, eta hemen bertan, hemendik bertatik, konsultatu aldugu. Egin aldugu pantalla osoan edo, eta hor bertan ere konsultatu. Eskape, ateratzeko pantalla osotik, eta jazta. Berriro txikitu nahi badugu ikusten dugulako oso handia dela,
aktibatuko dugu edizioa, editatuko dugu elementu hori, editatu ezarpenak, eta hemen berriro egiten badugu HTML, eta joaten bagara bi zenbaki hauetara aldatuko ditugu. Vale? Baina hori beti, proporzioarena kontuz horrekin. Vale? Venga, horrein utziko dugu, dagoen moduan, eta bueltatuko gara. Vale? Bagoaz poliki-poliki, hau ez dut mugitu, lekuz, orduan mugitu, eta berriro mugitu. Vale. Hemen, editatu menu honetan, badaude beste aukera batzuk, joango gara ikusten, poliki-poliki, baina badago bat oso interesgarria da. Eta da, eskutatu. Vale? Eskutatu sakatzen badugu, ikasleek ez dute ikusiko elementu hau. Vale? Venga, desaktibatzen badugu edizioa, behar bada, ez dakit hemen ikusiko den, ikusiko da, baina ikasleek ez dute ikusiko. Ez dute ikusiko desaktibatu dugulako botoi horretan ikustea da ez. Hori interesgarria izan alda, joan algara montatzen material pilo bat, eta gero, poliki-poliki eman irakaslei. Bakoitzean jarriko dugu erakutsi ala eskutatu, eta orduan, ikusiko dute ala ez. Berdin atal osoarekin, hemen badaukagu atal osoa, animaliak, hemen editatzen dugu atal osoa, eta berdin eskutatu gaia, eskutatu aldugu gai osoa, guk nahi dugun arte. Prestatzen ari bagara eta luzatzen bagara prestatzen, izan aldugu eskutaturik beti, eta maiturik dagoenean erakutsi.